Arratsaldeon guztioi. LHko aurtengo inauteke ikuskizunak izenburu hau du. Arrastaldeen irudiak askatasunean. Askatasuna plazako paretetik askatuko dira gaur hemen gurekin egoteko. Gozatu, guk gozatuko dugun bezala.
sortzailea eta udalerri ikastolako langilea izanari aintzatespena eman nahi genioke gaurkoan. Ezin izan du gurekin hemen izan, halere eskerrak ematen dizkiogu egindako lanagatik, plazarik, herriaren izaera hain bereziki txertatzeagatik. Eta ikusten duzue bezala, hemen duzue Askatasuna plaza. Gracias.